Nere aurrenengo aldia lagun min batekin izan zen, Telmakin, eta biak oso urduri geunden, baina oso ondo pasa genuen. Arazo tekniko batzuk eduki genituen, baina asko disfrutatu genuen. Eta errepikatu genuen beste guztitan, azkenen sentsazioak hobetzen juntzian. Behin ikastaroa hartutan ekan, baina lehenengo aldian aurrean jartzean txuri geratu nintzen. Inguruak asko lagundu zin goxatzen eta horri esker erresagoa izan zen. Entzun arraio. Izan arraio.